46 urte jantzan daramatzan talde batetik, 60 urte beteko dauzen dantza talde batera. Etorriko gara. Pasamos de un grupo universitario que lleva 46 años bailando a un grupo local de Sondica que este año va a hacer 60 años bailando. Gaur, Gorantzaileak dantza taldeak Bizkaian zeharreko ibilbide bat ekarriko dozku. Durangaldetik, Lekeitioko kostalderainoko dantzak eskainiko dozkuez. Hoy, Gorantzaileak nos va a traer un repertorio que empieza y acaba en Vizcaya, empezando en Durangaldea y acabando en la costa vizcaína de Lekeitio. Eurekin, Iparrelaiak txistu taldeko kideak izango doguz musikario bezala. Con ellos, el grupo de txistularis de Iparrelaiak taldea de Sondica. Eta bueno, gehiago luzatu barik, prestatzen gabiz, eta esango dutzu zeintzuk diren egingo dabezen dantzak. Durangaldetik, dantzari dantza. Honek, hainbat dantza ezberdin daukiez, bloke honek, baina gaur, agintariena, banako, makildantza eta txotxongillo eskainiko dozkuez. Gorantzaileak empezará bailando el dantzari danza. Es un bloque que cuenta con distintas danzas, pero hoy nos van a mostrar agintariena, banako, makildantza y txotxongillo. Pasaremos a unos bailes mixtos de gurulariak, donde nos ofrecerán dominguillo eta arkudantza. Bigarren blokean gurulariak, dominguillo eta arkudantzarekin. Eta maitzeko Lekeitioko kaixarranka, San Pedro egunean dantzatzen den kaixarranka eskainiko dozkue. Y para acabar con el repertorio de Gorantzaileak veremos el kaixarranka de Lekeitio, que se baila el día de San Pedro. Eta besterik gabe, txistulariak prest daudenean, Gorantzaileak dantza taldearentzako txalo bero bat.